Irailaren 21a nazioarteko bakearen eguna da eta data seinalatu honen arira, egun berean Gernikako bakearen museoak ate irekien eguna ospatuko du eta eguerdiko ordu batetan hasita doako bisita gidatuak izango dira bisitarientzako. Gainera, egun berean irailaren 21ean aldi baterako bi erakusketa berri irekiko ditu bakearen museoak. 2019ko martxora bitartean ikusgai izango direnak. Erakusketa hauek bakera ikileak eta arteak bala bat geldi dezake William Kellyren murala dira. Arratsaldez, Liceo antzokian 8:30etan Gernika-Lumoko udalak, kulturretxeak eta zineklubarekin elkarlanean Libanoko El Indulto filma izango da ikusgai Liceo antzokian.